Nire aurpegia erretxekotan egin nintzen aurreneko momentuan. Erantzun egin nahi nion bere maitasun frogari. Baina ez nuen asmoa bete. Alde batera, ikari ematen zidan sufrimendu fizikoak. Eta bestera, harreman hasiera ederregia iruditzen zitzaidan. Berak aurpegia erre, nik aurpegia errek. Ez dakit, maitasun gehiegizkoa zen. Nola murgildu gero, bikote bat bezala, eguneroko bizitza arruntean? Baina bestalde, ezin nuen nire maitalea baztertu. Eta egia ere, ezin nion azaldu. Ez naiz hain krudela. Horregaitik, joan naiz gaur bere etxera. Nik sare bat neraman aurpegian, berak beste bat. Bularrak eskaini dizkiot, eta musurik gabe maitatu gara. Bi disfrazatu bezala. Gero, labana sartu dio bihotzean, eta negarriz hasi naiz. Bere gutuna irakurri neunean bezala. Eta negar egin bitartean galde egiten nio neure buruari. Zergatik bihurtu ote zen latz nire tranpa txikia, zein bide junetatik.